Gorpuzti eguna. Jaiz esker honez, agerpen biziz, bustitako domeka da gaurkoa. Gorpuzti eguna da. Kristoren gorputz eta dolaren eguna hau da, Eukaristiaren eguna. Sinesten ospatzen dugun guztia eta garen guztia batzen eta jasotzen dan, sakramentua da gaur eta domekero ospatzen duguna. Pasarte misteriotxo eta ederra entzun dugu lehenengo irakurgaian. Melkisedek jainko gorenen abadiek ogia tardaua eskaini eta Abraham bedeinkatu egiten dau. Aintzinako pasartie da agintzari bordeten dauana. Jainkoak aintzinatik prestaten diardu Eukaristia. Otordu santonon, Kristok bere burua zatitutako ogi eta izuritako ardoa lez eskaintzen dauan. Biderako janari lez eta eutsi egiten gaituan agerpen lez. San Paulo gogora ekarri duzku garrantzitsuena, hau nire gorputza da. Kopa hau itun barri nire odolean. Eukaristia ez da ikurutza, bere burua emoten dauan Kristo bera da. Berarengan bizia izan daigun, bere gorputza eta dola emoten duzkuzun. Kristo bera, mesa ospatzen dugun bakotzean, emote hori eguneratu egiten da. Kristo geure eskuetan jaten da. Bera satitzen jaten, bihotzera eroaten izten duzku. Eta evangelioan ogien, ugalketaren miraria entzun dugu. Jesusek ez dau jentea agurtzen. Ez ditu ogia bilatzera bialtzen, emon zuek jaten, esaten dau. Eta dagoan apurra bedenkatua, zatitu banatu eta dane jaten dabe. Eta geratzen dan ogiaz, saski bat baino gehiago beteten da. Jangoekoak ez dagoela urri emon soberan, eskuzabaltasunez baino. Agertu duzku pasarte honek, olako zia da Eukaristia. Greziasko oparatasuna, harima zetu, eta erromesa sendotu egiten dauan jai otordua. Baina nahi arrebok. Urpusti egunez Kristoren gorputz eta odola gurtzez gainera, Kristoren jarrera giure egiteera dagokigu. Kristu zatitu egiten da giuretzat, eta guri besteentzat zatitze dagokigu. Zerbitzua palien, eguneroko eskaintzan, sufritzen dagonaren munduan egotean. Kristoren gorputza hartza, eta enbestean nahi arreben gorputz ona. Oinazitsuari, jaramunik ez egitea ez dira jokaera bateragarriak. Kurtzak ekintzara garoaz. Gaur, parokia askotan ospatuko da korpusti, eguneko prozesino eta Eukaristia kalera ateratuko dabe. Ez dara kustaldia, fede eta bai altzeko keinua da. Munduari Kristo amen da labide lagundugula. Gure etxian, gure zaurietan, gure zalantzetan sartu gura dagoela eskatea da. Jai handi honetan, 3 gauza egin geinkez. Kurtu fedesakonez, Eukaristian jaun bizidun eta erpistua dagoela jakinda. Eskerrak emon, egunero ogi hau emoten duzkulako, ez darako gautaz espertzen. Haren jokaera giuri egin. Giue, maitasunagaitik zatutako ogi eta izuritaka ordoa izanez. Korpusti eguna ez da egun bakarreko kontua, bizi modua da. Altaran sortu eta egunerako maitasunaran osatzen dan bizitza. Ogi tardabara emoten jakun, jaunak Eukaristia bizi egin gaizala munduarentzat. Jainko, sakramentu harrigarri honetan zeure eriotzaren oroigarri itxi diskuzu. Egizu, goratu daigula fede bizi zure gorputzo dolen misterio. Gugan zure erospenaren ondorenak sumatu daiguzan beti. Kristo bere pasinoaren memoriala bizirik itxiuskun, ez da oroitzapen simboliko bat bakarrik. Sakramentu egunaretza bat baino. Eukaristia bakotzean, Kristoren pasko misterioa agirtzen da. Horregaitik, Eleiza jangoikoari eskatzen dutxo bere gorputzaren eta odolaren misterio sagratuak, fede, eta araberentziaz gurtzeko grazia. Ez bakarrik kanpoko kinuekin, baizik eta bere presentzia salbatzaile autortu, eta hartuko dauan barne antolatak egaz. Erregoa amaitzeko gurtza honek eralda gaizala eskatzen deu, gure bizitzan, etenbako esperimentu hau daiguzan erredenzioaren frutuak hau da, adizkietu bizi gaitezan, graziak animau, fedea eta maitasunan indartuta. Otoitxonek Eukaristian parte hartzea konbidatzen gaitu. Ez herritu isolatu moduan ezitza barriaren, jangoiko asko murinoaren eta nahi arteko konpromisoaren iturri iraunkorlez baino. Emo honez zeure elizari jauna, batasunaren eta bakearen doaia.
Horren adierazgarri mistikoa data, ekarri dutzugun eskaintza hau. Ototxenetan apaltasunez eta konfiantzaz eskatzen jako jaungoikoari bere leizari, bakearen eta batasunaren doainak emon deiozen. Eukaristia misterioari ez du lotutako realidade bi. Bakea eta batasuna ez dira giza asmo gutzak, Kristoren erredentzioaren frutua baino. Eukaristian feduno gorputz bakarraren batzen dituana. Erreguak autortzen dau, jainkoa dela egoki, ondasun honek, Elizaren bizitzarako grazialez emoten dauzana. Otoitzak azpimarratzen dau, doain horrek mistikoki ordezkatuta dagozala. Eskatzen diren ogian eta ardauan, ez dira soilik elementu materialak baizik eta errealidadea sakonago baten sakramentu zeinuak. Zaharatuak izatean, Kristoren gorputz eta odol bihurtiko dira. Taietan parte hartzean, fedeonek benetan bat egiten dira harengan. Holan, Eukaristia jaun hartziturri bizita, eta leizaren batasunaren zeinu eraginkorra. Bera dugu egiazko eta betikoa bade, behin betiko sakrifizioa barria eratu. Gurarik, bere budua eskaini dutzun opari salbagarria, eta guri aginduzkun opari hau beraren oroigarri eskaintzeko. Holan, guretzat eskainitako gorputza jaten, indarrez beteten garata. Guretzat izuritako dola edatean, gure pekatutik garbitzen. Eukaristiaren lehenengo prefazioa da. Prefazio honek aldi errekatzen dau Kristo dela, abade bakarra eta giazko. Eukaristia eratzean bere burua salbazioaren biktima gisa eskaini zuena. Aliantza barri eta betikoaren sakrifizioa inauguratuz. Mesaz da pasinoaren oroitzapen bakarrik, bizirik eta eraginkor dirauen Kristoren sakrifizio bakarraren sakramento egunaratzea baizik. Horrexegatik, Jesusek eskaintza hori bere oroimenean ine. Iraun azoteko agindu itzan bere leizari. Eskainu simboliko soil gisa, baizik eta benetako parte hartze gisa pasko misterioan. Eukaristia janari eta arazketa gisa aurkezten da. Kristoren haragiak indartu egiten gaitu, eta bere dola garbitu. Holan bat egiten dugun bakotzean, eraldatzen gaituen. Kristino bizitzan sostengatzen gaituen eta betiko bizitzarako prestetan gaituen jauna hartzen dugu. Otoitzonek mesa sakonez bizitzera konbidatzen gaitu. Eukaristia bakotzean gure aldea, emoten dan Kristo gaztopo egiten dugula, eta bere emoitza berreroslearen sartzen gaituela jakitu. Emoi guzu jauna orain hartu duguzan, zure gorputz eta odolaren baliotzuz aurreratu duzkuzuna, zure jaunko eta zonaren betiko gozotasunaz azetu gaitezan. Otoitzonek jainko asko komuninoan betirako poza lortzeko Kristina itxaropen adierazten da. Eta autortzen da orain Eukaristian zoriontasun oso horren aurrerapen bat jasoten dugula. Jangoikoaren gozamena azetuak izatea eskatzen dugu. Hau da hemendik aurrera, zeruan promesa bizitzea, non jainkoa guztien gandana izango da. Azea ditzak azpimarratzen dau, gozamen hori ez dela iragaunkorra, erabatekoa eta behin betikoa baizik, izabihotza jangoikoaren beraren osotasuna gazbetez. Otoitza gino, etorkezuneko posori sakramentuz aurretzen dela Kristoren gorputz eta dola jasotzen dugu zanean. Holan Eukaristia ez da pasinoaren oroimena baikarrik, eta ez da biderako elakea gaibe. Etorkizuneko lorian baiabe, bada, jaun hartze bakotzak Kristoren gana gehiago gatzen gaitu, eta bere bizitza jainkotiarren egun batean, bete-betean parte hartzeko itxaropena indartzen daukugan. Corpus Christi ospatzea, beraz, begiak zeruratzen jarrita bizitzea da. Mesa bakotzean haren zeozer ustetan jakula jakinda. Aste hon izan.